Lauaxeta ikastolan, erreferentziazkoa den hezkuntza proiektu bat daukagu. Ikaslea da gura protagonista, eta ikasleak gizarte hobeago baten alde lan egin dezan bilatzen dugu. AIBik ikasleen autonomia, ikerketa gaitasuna eta ikuspegi globala indartzen ditu. Eta hori guztia bat dator Lauaxeta ikastolako hezkuntza proiektuarekin. Galderak egitea, pentsatzea, sortzea eta ekiten ikastea alegia. Horixe da, AIBiren eta Lauaxeta ikastolaren arteko lotura naturala. Lauaxetan, beti ikasi izan da esperimentatuz. Eta orain, AIB ikuspegiari esker, gure metodologia eta ebaluazioa nazioarteko ikuspegitik ere baloratu daitezke. Proiektuetan lan egiten dugu. Disiplina ezberdinen arteko loturak bilatuz eta konpetentzia realak garatuz. AIB laguntzen digu gure ikasleen gaitasunak modu zabalagoan aitortzen. Komunikazioa, pentsamendu kritikoa, ikerketarako gaitasuna, autorregulazioa eta abar. Eta batez ere, ikasteko gogoa eta jakin-mina sustatzen. Lauaxetak hezkuntza propio eta sendoa du. Eta AIB komunitatean parte hartzeak aukera ematen digu gure lana beste herrialdeetako ikastetxeekin konparatzeko eta etengabe hobetzeko erreferente globalen bidez. Hau ez da aldaketa bat. Hau ez da Lauaxetako hezkuntza proiektuaren aldaketa bat. Baizik eta gure bidea sendotzeko urrats natural bat.